Zioi, eta benetan mila esker gaur goizean egindu zuen lanagatik. Euskal Herria Bildurentzat ongi dakizue ezinbestekoa dela herritarren gandik gertu egotea, eragileen gandik gertu egotea, zeuen arazoak, zeuren proposamenak, mundua ikusteko era guk ere jasotzeko, gertu-gertutik izateko, eta zuen ardura eta proposamenetatik gertu egoteko. Horregatik, bai ni eta bai gu talde parlamentari osoa azkeneko hiru urte erdietan horrela aritu gera, herriz herri, herritarren gana joaten eta gure proiektuak eta gure nahiak eta gure asmoak azaltzen. Hori azkeneko hiru urte erdietan ni nagola nire historia labur horretan horrela eginda, baina hau Euskal Herria Bilduren marka da eta Euskal Herria Bilduren marka izango da beti herritarrekin aritzea, beti herritarren kezkak entzutea eta haiek gabe ez herria eraikitzea. Garrantzitsua da guretzat. Politika herritarrentzako egiten dugu, baina herritarrekin egin behar dugu, eta ezin dugu hori sekula ahaztu. Ez dugu beste modu batean ikusten. Elkar zainduz egin behar dugu, elkarrekin bizi izanik hainbat eta hainbat kontu, elkarren artean gure ardurak eta gure beldurrak eta gure nahiak partekatuz, garrantzitsua da guretzat. Orain dela astebete, Durangon, elkartu ginen gutako asko, eta nire lehenengo hitzak Zaldibarko zabortegian desagertutako bi langileak gogoratzeko izan ziren. Izena eta abizena duten bi pertsona dira, Alberto Sololuze eta Joaquin Beltran. Izena eta izana zuten bi pertsona dira. Eta izena eta abizena eta izana zuten eta familia, lagunak, lankideak dituzten bi pertsona dira. Beraz, horregatik gaur ere, berriz ere gogoan hartu nahi ditugu, eta elkartasuna adierazi nahi diegu euren familia eta euren gertukoei, eta esan nahi diegu bat egiten dugula bizitzen ari diren larriarekin, bizitzen ari diren angustiarekin. Baina esan nahi diegu beste gauza bat ere garrantzitsua. Esan nahi diegu lanean ari gerala. Euskal Herria Bildu lanean ari dela, lehenengo minututik, zehatz mehatz argitzeko zer gertatu den zabortegian. Zehatz mehatz argitzeko aurretik gauzak nola zeuden. Zehatz mehatz jakiteko zer nolako arrisku dauden herritarrentzat. Erantzukizun politikoak eskatzeko. Eta bideak jartzeko onelakorik berriro gertatu ez dadin. Horretarako ari gara lanean egun eta gau zindagizuet. Gaur, hainbeste... Gaur hainbeste egun pasa dira eta egoerak okerrera egin du, nabarmen okerrera egin du. Langileak, bi langileak lur azpian jarraitzen dute. Familiak kontsolamendu barik daude. Herritarrak kezkatuta daude. Herritarrak kezkatuta daude zabortegia aspaldi sutan hasizelako eta azkeneko orduetan jakindutelako oso gai toksikoak irensten ari direla. Eta beldurtuta daude eta horrela ez da posible. Herri honek eta herri honetako jendeak aitasun izugarria erakutsi izan du bere historian zehar herri hau dagoen tokiraino ekartzeko, herri hau goi mailako herri bat izateko. Eta uste dugu politikak eta politikara etortzen garen pertsonak jendearen mailan egon behar dugula, jendeari erantzun behar diogula. Horregatik zindagizuet lan egingo dugula atxedenik gabe, daukaguna hobetzeko. Orain daukagun egoera hau hobetzeko, baina aurrerantzean ere daukaguna hobetzeko. Daukaguna baino egoera hobea posible delako, eta hori sinetsi egin behar dugu, guk guztiok sinetsi behar dugu. Gure ardura delako hobetzea, gure ardura delako daukaguna hobetzea, eta gure ardura delako ondorengoei jendarte hobea uztea. Zaldibarrekin hasi dut hitzartze hau, kezkatuta gaude esaten dizuedan bezala lurpean jarraitzen dutelako Albertok eta Joakinek, eta haien familiak eta haien inguruko herritarrak oso kezkatuta daudelako. Zaldibartik, Eibartik eta Ermuatik iristen zaizkigun berriekin kezkatuta gaude, oso kezkatuta. Atzo arratsaldean zabaldu ziren berriak ez dira inolaz ere lasaitzeko modukoak. Jaurlaritzako arduradunekin hitz egiten ari gara, ahalik eta informazio gehien lortu nahian, eta kezkagarria, oso kezkagarria dela esan behar dugu. Ulertezina da gure ustez gertatzen ari den hau guztia. Nola da posible egunetan esaten aritzea airearen kalitatea ona zela. Atzo goizean bertan Jaurlaritzako bozeramaleak hori bera esatea eta arratsaldean kontrakoa esatea.
Arratsaldean jendeari esatea leioak itxi egin behar zituela eta agian komenizala ez korrika eta batetik bestera ibiltzea herrietan. Parametro batzuen emaitza ez zutela jakinda nola da posible herritarrei ez ohartaraztea, ez esatea zai gaude, datu batzuen zai gaude eta beraz ikusiko dugu alarmarik sortu gabe, baina ero berean erantzukizunez. Bazekiten bost egunez egia osoa ez zirela esaten ari. Ez zirela egia osoa esaten ari herritarrei. Nola da posible hori gertatzea eta osasun publikoarekin jolastea, izan ere jendearen osasunarekin ari dira jolasten. Arduragabekeria handia iruditzen zaigu eta oso kezkatuta gaude. Estamos, decía, muy preocupadas con las noticias que nos llegan desde Zaldívar. No llegamos a entender del todo lo que está ocurriendo. Si los representantes del gobierno vasco sabían desde un principio que no tenían las mediciones de todos los parámetros, si lo sabían, ¿por qué han estado 5 días diciendo que la calidad del aire era buena? No nos lo podemos ni creer, no podemos ni dar crédito a lo que está pasando. ¿Qué pretendían con esto? Sabían que no estaban diciendo la verdad a la gente, o al menos que no estaban diciendo toda la verdad a la gente, porque no tenían toda la información. ¿Tan difícil es comunicárselo a la ciudadanía cuando lo que está en juego es la salud pública? ¿Es tan difícil? Nos parece una irresponsabilidad y estamos muy preocupadas. Nos merecemos un país mejor, nos merecemos un gobierno mejor, un gobierno que cuide de la gente, que proteja sus derechos y los defienda. Nos merecemos un país mejor, nos merecemos un gobierno mejor, un gobierno que no esconda la cabeza ante una situación de crisis y emergencia, que dé respuestas desde el primer momento a la ciudadanía. Nos merecemos un gobierno mejor, nos merecemos un gobierno que en vez de estar preocupado en insultar a la oposición, trabaje sin descanso para solucionar los problemas. Un gobierno que tenga empatía con las víctimas de una catástrofe, que las acompañe, que esté a su lado. Nos merecemos un gobierno que no llame desde teléfonos ocultos a los familiares de las víctimas. Hay que estar en permanente contacto con la realidad, con lo que pasa en la calle. Hay que estar en la calle con lo que piensan los ciudadanos, con lo que padecen los ciudadanos, con las alegrías de los ciudadanos y de las ciudadanas, con todas y con todos. Hay que estar con la gente permanentemente. Herri hobea merezi dugu, gobernu hobea merezi dugu. Krisi eta larrialdi egoera batean burua ezkutatuko ez duen gobernua da merezi duguna. Lehen unetik herritarrei informazioa emango diena, egia esango diena, informazio zehatza emango dien gobernua behar dugu. Oposizioari irainka aritu beharrean, arazoak konpontzeko etengabe arituko den gobernua behar dugu, orain eta beti behar dugu. Herri hau lagunok martxan jarri behar dugu, bizitza proiektu duinak eraikitzeko martxan jarri behar dugu, herritarrak babesteko jarri behar dugu martxan, guztien eskubide guztiak babesteko, alor guztietako eskubide guztiak babesteko, gauzak gertatzea lortu behar dugu elkarrekin, gauzak gertatzea lortu behar dugu elkarrekin. Geldi, ura usteldu egiten da, baina dabilen harriari etzaio goroldi hori kateratzen, eta hori da guk egingo duguna, harria mugitu eta ura mugitu. Nik hitza ematen dizuet guk ez dugula beste alde batera begiratuko. Herritar guztiek aukera berdinak izan ditzaten borroka egingo dugula, beraien bizitza proiektuak garatu alizateko, ez dugu beste alde batera begiratuko. Herri justuago bat, herri duinago bat, beraz, herri feministago bat, gaztei begiratuko dien herri bat, lehengo batean, hemen dagoen gazte batek esan zidan, asko eskertzen zidala elkarrizketa batean nere lehenengo hitzak gazteen alde izateagatik. Etorkizuna da osatu behar duguna eta etorkizun horretan edo gazteak zaudete, eta esaten diguzuen nolako herri bat eraiki behar dugun, ze behar dituzuen, nola egin behar ditugun, behar hori irantzuteko, zer nahi duzuen, edo ez da posible izango, ezingo dugu eredatu, zuek guztiak bat egingo duzuen proiektu bat. Bizitza egingarriak behar ditugu, bizitza egiteko proiektuak behar ditugu. Eta horregatik hitza ematen diogu langileri osoari. Ez diegula bizkar emango. Beraien lana gogoan hartzen dugula momentu oro. Eta eraberean esaten diogu enpresa txiki eta ertainetako enpresariei ere,
Langilekin batera eta beraiekin batera dituzten erronkei aurre egiteko aldamenean izango gaituztela, sekulako erronkak dituztelako, joan dan igandean esan nuen, baina Durangaldera begiratzen balin badugu, eta automozioari begiratzen balin badiogu, sekulako erronkak izango dira datozen urteetan, eta jakin dezatela gu aldamenean egokiko gaituztela beti. Eta lan egingo dugu erakundeetan, baina lan egingo dugu kalean, lan egingo dugu manifestazioetan, lan egingo dugu jendea dagon tokietan, lan egingo dugu jendeak eskatzen digun toki guztietan, hor egongo da Euskal Herria Bildu. Mila esker gaur goizean egin duzuen lanagatik. Gauzak aurreratu egin dira, hauteskundeak aurreratu dizkigutelako, baina beti, beti da oso garrantzitsua egiten diguzuen ekarpena, eta eskatzen jarraituko dugu ekarpen hori, ezinbestekoa delako Euskal Herria Bildu azteko, Euskal Herria Bildu hobea izateko, Euskal Herria Bildu herritarrengandik gertu egoteko, guretzako ezinbestekoa da. Herri bat egiteragoaz, herri libre bat egiteragoaz, horregatik beti esaten dudan bezala, gurea askatasuna da. Eskerrik asko guztiei.